Galtzagorrik Eusko Jaurlaritzako liburutegi zerbitzuarekin batera aurten sortu duena da Booktuber Boom egitasmoa, ez? Eta egitasmo honekin batera lehiaketa ere bai. Eta nolabait, gaur bilduko gera hemen, Arrasaten izan ginen lehengo astean, maiatzaren 26an Bilbon izango gera, eta Booktuber kedada hauek dira pixkat egitasmo hori edo lehiaketa hori sustatzeko modu bat, ez? Galtzagorriren helburuetako bat noski da haur eta gazten artean irakurtzaletasuna sustatzea. Eta badirudi gaur egun ikus-entzunezkoen mundu hori dela gazte horiek erakartzen dituena, orduan gure bidea ere horra enfokatu dugu, ez? Nolabait ikusi dugu modu badala gazteak irakurketara erakartzeko edo teknologia berri horien bitartez irakurtzaletasun hori sustatzeko. Lehiaketan parte hartu nahi duenak, ze baldintza bete behar ditu? Oso erresa da, 14 eta 18 urte bitarteko gaztei zuzendutako egitasmoa da, eta blogean ere begiratu ditzake oinarriak eta bar, baina eskatzen zaiena funtsian da liburutegi publiko bateko bazkide izatea, eta euren bideoak zintzilikatu, formulario bat bete, eta beti ere lizentzia askean uztea lan horiek edo bideo horiek. Erantzuna nik uste toki bakoitzean izango dela ezberdina, ez? Azkenean herri bakoitza ezberdina da, eta herri bakoitzetako gazteak diferenteak dira, ez? Baina kuriosoa da, Arrasaten adibidez, jende atera zela sensazio batekin, eta nik youtuber izan nahi dut, ez? Orduan hori da lehenengo pausoa, eta youtuber izatetik gero booktuber izatera beste pausotxo bat eman beharko litzateke, baina erantzuna eta harrera orain artean ona. Guri ikastolan intziguen galdetegi bat, zela, irakurtza gustuko genuen da, zen maistatzen ez irakurtza genuen. Ondoren, ateazian baiezko guztietatik intziguen aurkezpen bat booktuberrai buruz, eta bileran berri eman ziguen. Interesa sortu zigun booktuberran asunto honek, eta esan zigun Ego Amerikan indarra handi hartu zula, eta ikustea gentu zen. Eta lako egitasmoa beharrazkoak ikusten dituzu pixkat irakurtzaletasuna bultzatzeko? Irakurtza galdin dagoen teknologia berrikin da, liburuk ez dira ikusten inoiz. Booktuberra da, liburuati buruz YouTubeen informazioa ematea da, jendeak irakurtzea ikusteko divertigarria izan daitekela eta liburun berri jakiteko.